Meriendatzea bai, gauza importantia da, eta gaur atxaldian Donostiako Tabakalera edifizio berria etorria Arizmendi kooperatiba ezagutzeko asmoakin. Behaien tabernan, zera dituzte, aguakate tostadak, aguakate batidok, eta nik gaur dena probatzeko asmoakin etorne. Joki, askoan. Zemuz. Ondo. Meriendatzeko asmoakin eta... Goziakin etorritzea. Goze pixka bakat. Venga. Baldak azkola, menu berezi. Zio zeba dago, bai. Bazen. Ingo dugu aguakate batido txoa, goxo-goxoa. Bai, Bai. Aguakatean batidua. Hoi benekan entzun dago. Haukagu hemen aguakatea limoiakin, daukagu albariko kezko mermela bat, eta gero jogur pixkat. Beharra do, jokin, bejonezula. Bai, notatzet hor, jogurran lehengo golpia eta mermeladan kanpoko zea eta aguakatean osasun garritasuna ere, bai. Batidua eharra zenon, baina nik goze pixkaka eta mardego jokin. Vengo, huila moztu, plantxa barrua sartu. Aguakatea gainean. Bota, beldurri gabe jokin. Bai, beldurre bai. Arrautzak egiten ditugu temperatura baxuan. Azkenian egotea 3 ordu laurden, 63 gradutan, hortxe egosten. Bira arrautza nola daren hon, igerian, lazta ilaza, 60 gradutan. Tomatia dakau baratxuriakin eta olioakin de bai. Olioa pixka jarri, gainetikan, pimienta pixkat, eta holaxe. Listo, ja jateko presto. Aguakatean oinarritutako merienda elegantia, bira zeitxura. Hala, txotx. Bai. Daiola, merienda, eharra.